Kaixo eta Gabon, futbol zale guztioi, Bilboko Samames futbol zelaitik, 11. Jardunaldiari bukaera emango dio Norrioka, jokatuko dute gaur Atletikek eta Bartzelonak. Partidu benetan interesgarria, kontutan izanik batez ere, ba, azken partiduetan izandako emaitzak. Horrez gainera, gogoratu behar dugu, bi taldeak ere ez daudela egoera oso onean, azken emaitza kontutan izanik, eta bientzat ere oso partidu garrantzitsua dela. Esan bezala, Atleti eta Barcelona, aurrez aurre Samamesen, 11koak jadanik prest, eta partidu garrantzitsua bi taldentzat. Juan Larrañaga, Gabon. Kaixo, Gabon. Ezaten nuen, azken emaitza kontutan izanik, partidu garrantzitsua dela batez ere Barcelonarentzat, ikusi egin behar gaur zer egiten duen Luis Van Gaalen taldeak, baina era berean, partidu garrantzitsua dela bi taldeentzat azken emaitzak, euren azken emaitzak kontutan izanik. Europatik at geratu dira bi taldeak, azken jardunaldiak ere ez du gauza onik utzi, ez Atletik entzat Mallorcan lau eta utzi galdu eta gero, ez da Barzarentzat etxean bat eta bi galdu eta gero Baiolid entzat, eta badu bai honen bestez partidu honek zerbait berezia bi taldeentzat. Bai, zerbait berezia, asko dauka berezia, ez? Bitaldeak hori ezuk esan dezun bezala, ba, nahiko gezki hori azkeneko golaran, batez ere maitzagatik, eta nik usten dut hori bizkaba konpondu behar dela, eta hemen dutela lehenengo aukera. Aukera Atletik entzat nahiko zaila, baina Barzaren azkenen bolara o jokoaren bolara ikusita, ba, ez duen baten olako zaila izango denik. Baina sekula ez dugu, esango erreza dela, zergatik Barza bezalako talde bat aurrean eukiozkio naiz eta gezki bili, kalidadeko jokalari asko ditu eta horrek partioa erabakitea ematen du, ez? Baina egia da, Atletentzako partioa proposa dela, ba, Mallorcakoa alde batera usteko eta azteko eta lehengo neurriko jokoari usteko berriro. Azerre Xamar azaldu zaigu, aste honetan zehar Luis Fernandez Zurigorrien entrenatzailea, Mallorcan jasotako porrotaren ondorioz batez ere, eta gaur, ba, modu berezian ekin beharko dio Norgehiagokari talde Zurigorriak. Esan bezala, baditu guiadanik 11koak, etxeko taldearen 11koarekin hasiko gara. Atean Imanol Etxeberria izango da, berarekin batera jokoan Alkorta, Josu Urrutia, Julen Guerrero, Kuko Ziganda, Hitor Larrazabal, Patxi Ferreira, Joseba Etxeberria, Bitor Alkizaino Larraintzar eta Roberto Rio. Bere oizko sistema erabiliko duen, ala ez ikusiko dugu partiduan zehar, baina frentzibioz ematen du horrela jokatuko duela. Atletikek beraz hiru gizonatzean, Alkorta eta Ferreira markatzaile, Roberto Rios libero lanetan, Larraintzar eskuinaldetik, ezkerraldetik, Aitor Larrazabal, Josu Urrutia eta Bitor Alkiza hor zelai erdian, punterdiko lanak egiten Julen Guerrero, aurrean eskuinaldean batez ere Josebe Etxeberria, eta punta-puntan gizonik aurreratuena Kuko Ziganda izango da. Ordezkoen aukian berriz, Juanjo Valencia, Nagore, Lasa, Isma Urzaiz eta Javi González. Azkenean, Isma Urzaizek ezin izan ditu, gain ditu zituen problemak, Mallorcan izan zituen problemak, eta momentuz behintzat hortxe dago aukian eserita. Zeleiratzeko prez, jadane jokalari Zurigorriak, gogora dezagun orain, Luis Van Gaalen 11koa. Atean, Ruth Hess izango da, Ferrer, Fernando Couto, Luis Figo, Rivaldo, Sergi Amor, Nadal, Luis Enrique, Reiziger eta Zelade. Nola jokatuko duen Barcelonak? Ba, horrela ematen du, jokatuko duela, baina Luis Van Gaal ere nahiko berezia da. Nadal sartu du eta Nadal jokatzen duenean normalean lau gizonez osoturiko lerroa ipintzen du hor atzean, baina prinsipioz nolabait esateko iru bateko sistema horri ekin omengo dio. Zelairatu dira oraintxe bertan jokalari Zurigorriak jendearen txalo artean. Hortxe Julen Guerrero bere berragarpenean Samamesen Mallorcan jokatu zuen hasieratik. Ikusi egin behar nola dagoen Portugaletekoa, atzean badakizue Carlos García baja dela,
eta hori dela eta Alcorta eta Ferreira izango ditugu gaur markatzaile eta libero lanetan Roberto Rio. Josu Urruti ere berriro ere hasierako 11akoan Bitxor Alkiza bezalaxe, horrek esan nahi du Juan Larrañaga, nolabait esateko bere oizko 11akora gutxi gora bera bueltatu dela Luis Fernandez. Bai, oizkoa nik uste eta la dela goian zerbait aldatzen da, Urtei Dombo agonean berak askota jokatzen duelako eta gero hor aldatzen dena atzean da, ez? Carlos García ez dago eta Ferreira sartzen da eta horrek egiten duena da atzeka pixka konpondu Rios libero lanak egiten ipinita, ez? Baina, bueno, nik uste dut amaikako honena dela, berak gaine azkenean zehar esan du dauden honenak aterako ditula mendikan aurrea eta berarentzako, berarentzako ba, momentu dituna amaikako honena o jokalari honenak hau dira, amaikako honena saldu dira. Hortze zelairatzen oraitxe bertan Luis Van Galen mutilak gogoratu momentuz Barcelona lider dugula 25 punturekin atzo Compostelako San Lazaron irabazi da gero Real Madrid hortxe dagoela urbil urbil Kataluniaren gandik ba, puntu bakar batera hain zuzen eta Atletik taldea berriz bederatzigarren dagoela behin bakarrik galdu du aurten Atletik Eketxean lehen partidua hain zuen ere Espainolen kontra Barcelona demoraldi osoan partidu bakarra galdu du etxean Valladoliden kontra baina kanpoan ez du partidurik galdu. Ez, bostokatu labira bazkita bal berdindu, berdindutakoa biteus galtzen egon eta gero, Compostelan izan zen, baina Barzaren arazo ez dut uste partidua galdu, beste galdu honi baizik eta bere jokoa da. Ikusten aikean Barza ez dugu zagutzen, jokalari asko lekuz kanpo dauelako, berak normalean egiten du jokoa, ba ez du lako azaltzen, eta egia da, noiz honiz atzera behar duela hori, Eta honena izango ditzake Atletik entzango gaur zatea, zera. Argi dago, gaurko partidurako denon dakigu, ba, baja tesiente duela, talde Katalunia horrez, baina ala eta guztiz badiru de Luis Van Galek bere esperimentuekin jarraitzen duela, ikusi egin behar zer nolako ondorioak ateratzen dituen talde Katalunia horrez gaurko partidu honetatik, epaia eta laguntzaileak ere jalanik zelaian, Mejuto González, Asturiarra dugu gaur, epaile lanetan bere hirugarren denboraldia lehen mailan, etxean hiru aldiz zuzendu ditu Atletiken partiduak, behin irabazi du Atletikek, bi berdindu ez du partidurik galdu etxean epaile honekin Atletikek, eta Barcelonak kanpoan beste horren bestetan beste hiru partidu jokatu izan du epaile honekin, bi irabazi eta partidu bakarra galdu du Barcelonak Mejuto Gonzálezen agindupean etxetik kanpo. Pedro Mari Goikoetxea, Gabon. Gabon, bai. Jokalariak jadanik prest, aukietan ere jadanik entratzaileak izango ditugu. Bai, eta lehentxago Luis Fernandez Iñigo Larraintzarekin hitz egiten ikusi dugu. Egal hortan zer nolako movimentuak egin behar dituen esaten ari zitzaion, eta Joseba Etxeberriarekin nola moldatu behar duen eskuin egal horretatik. Orain Atletikeko jokalariak zelaier dira joan dira eta beti egiten duten halako zeremonia, ez? Bai, zeremonia hori. Egin dute gaur ere, baina argi dago Mallorcan jokatu zuen Amerikakoarekin konparatuta aldaketa desiente egin duela gaur gizon horrek, Luis Fernandezek batez ere zelaier di horretan. Itxaro bentsu Luis Fernandez. Momentu batetik beste emango zaio hasiera norgehiagokari. Gogoratu Atleti eta Barça aurrez aurre 11. Jardunaldiari amaiera emango dion norgehiagokan. Baloia jadanik jokoan Aitor Larrazabalek luze Nadalek urrundu. Berriore Miguel Ángel Nadal zurigorriek berreskuratu dute Julen Guerreroren bitartez. Kanpora bidali du Guillermo Amorre kalboko sakea zurigorrientzat. Talde Kataluniarrean ere bi nobedade nagusi, Miguel Ángel Nadal eta Guillermo Amor. Mallorcakoak, manakorrekoak, zehazmeaz esan da, ez da gehiagitan sartu azkirako amaikakoan, gaur aukere eman dio Luis Van Galek. Falta dirazi du partiduko lendabizikoa, Mejuto González jauna. Hortxe Josu Urrutia, baloiaz bitartean Guillermo Amor. Miguel Ángel Nadal ekin jokatu dut. Couto
Amorrek atzera. Eskuin aldetik. Baloiaz, Xabi Ferrer. Kendu egin dio Kuko Zigandak. Orain Aitor Larrazabal dugu baloiaz. Atzera, Bitor Aukiza. Kuko Zigandarek enfogatu nahi zuen. Jokoa jarraitzen duzi du. Mejuto Gonzalezek ez du inolako faltarek ikusi jokaldi horretan. Hortze da ez. Ezkerra aldetik. Markatzaile lanetan gaur. Reiziger. Ikusi egin behar baita. Zerrolako posizio hartzen duen Sergik. Baloia sakonean. Zela dezentzat. Jokoskampoko posizioan zegoen Luis Enrique. Eta horrela txea adierazi du Marrazaina. Ja, garbi ikusten da nolako katu diran bitaldeak. Barzak, o bueno. Lehen iruditan ikusi dezuen bezala balako katu dira. Couto gehite ditu libero lanak. Marka txale bezala, ba, Nadal Zigandaren gainean eta Reisinger Josua Etxeberriaren gainean. Gainera, leku guztietara jarraitzen dioten, markak eta zuzena dira. Eta Koutok libero lanak egingo dituz. Zelai erdi bat dago, ba, bi iruko lerrokin. Ferrer, Amor eta Zertik egiten dutena. Eta bestea, Zelades, Zigo eta Rivaldo naiz eta Zigo kastatasun gehiago dukin. Julen Guerrero gumoro zigotu, Nadalek urrundu du. Josu Urrutiak falta egin dio Luis Enriqueri. Horrelatzea dirazi du Mejuto Gonzalezek, partidu hasi eta bere ala jadanik zutik ikusten dugu Luis Fernandez. Partidu garrantzitsua da bi taldeentzat. Zelades. Motzean, Baltiko egin nahi zuen Xabi Ferrerrekin, zuri gorri berreskuratu dute Josebe Etxeberria. Azkar dago, zelaia. Bai, bai, oso azkar dago, oso azkar dago. Argibili behar da paseakin, kontrolarekin, eta beti izaten dugun bezala, Atzera di joazten baloi horiek, jaurtik eta horiekin ere, bai, hor beti baloi bat gelditzen alako baurrean. Eta kontrolatuko zineten ez, Josebe Etxeberria, aspaldiko partidu eta baina azkol gehiago ari da Ezkerraldetik jokatzen, Mallorcan ere, erdi inguruan eta ezkerrean behin baino gehiagotan ikusi genuen. Baina gaur eskumatik azira baino ez du ikusi. Orain azkenengo jokaldi guztietan ezkerretik ibili da. Atera du falta Julen Guerrero. Baloia kornerrera. Partiduko lehendabiziko kornerra zurigorrien alde. Julen Guerrero jarriko du baloia jokoan bitartean aginduak ematen ikusi duzu errut ez. Eta Portugaletekoak. Atera du jadani kornerra, Aitor Larrazabalentzat, baloia, loiugoak, erretiratu inolako ondori hori gabe, Josu Urrutiak, atzerantza, bere atzezainan entzat. Hortzi da Imanol Etxeberria, luze hone, Reisinger eta Josebe Etxeberria hor borrokan, Nadalek buruz, berri ere, baloia Nadalentzat, Inigo Larraizar, Nafarrak erdiratu. Ferrerrek moztu du. Berriore baloiaz, Xabi Ferrer. Inguruan zegoen, Bitor Aukiza, luze jokatu nahi zuen. Luis Enriquerekin Ferrerrek, baloiaz zuzenean kanpora bidali du. Bueno, nik uste de momentu enten lehenko lau minuto hauetan, ba, elkarri behira daudela, aber nola jokatzen dira batez ere Barzako jokalariak, Atletik Bizkabate ikusten ari da, irakurtzen ari da partidua, eta hortekan aurra hasiko dira jokatzen, Bueno, gaur gutxien endeko horreza da nola dauden kokatuta ikustea. Eta markaketa egiteko gere errezo dago Atletik entzako. Gero ikuski behar da Atletik ese partido egiten. Bat zenik uste partido, kontaktoko partida eta gogorra egin behar dula. Alegin du, ba, presio hundia egiten baloia egin guruan, da baloia daukan jokalariak ez daiela demurarik uki ba, pentsatzeko eta baloi horrekin berak nahi duena egiteko. Reisinger luze ezkerralderan. Ferrerrek buruz ozondo Luis Enriqueri. Marrazainak ez du bandera txorik altxatu. Ederki txidior, bidea Paki Ferreirak. Ateko zakea azkenean. Eta zerre Paki Ferreira Mejuto Gonzalezen laguntzailearekin. Pasea Luis Enrique Figo hori zaukan. Lehenengo momentuan, hor kontrola indunean Sergik mandionean buruan Luis Enriqueri. Eta ikusten irudietan. Ikusten zagon, ikusten horrez dago jokoskapo, nik ustean baloiaren artean dagoelako. Eta gero pasea horre uki du, azkenean ez du paserik egin da, azkenean egunten gaina kornerra izan dela. Zineuk badikiz nebe zabantzak jokaldi horretan alata guztiz, horratzean kontu zibili barko dute. Eta baita nik ere hemen, Figo gainera etorri baizai. Inigo Larraizarrek, egin du alboko sakea, Kuko Zigandak buruz ikutu.
Traiziger eta Joseba Etxeberria. Gaur parekoa jarri diote Joseba Etxeberriari. Bai, bai, parekoa, partio zaila okitu du, markatzaile ona delako, azkarra da gainera. Eta gozarik onena Joseba Etxeberria bere abiadura hori da. Eta hortarako aproposa ekin diote. Gaina markaketa zuzenak egiten. Balde batera dihoala bestera, berdin da, Nadalzek ziganda hartzen du, Traizigerrek Joseba Etxeberria hartzen du. Aitor Larrazabal sartu da hor, Traizigerrek kornerera bidali du. Ez da oso fin ibili Julen defentsa jokaldi horretan. Nibol Arrainzarrek atera du falta luze. Eta gutxigatik ez du baloia kontrolatu Aitor Larrazabal. Julen Guerrero aterako du baloia bazterretik. Jarri du baloi hori jokoan, ukabile zurrundu Ruth Espek. Arazoetan, oraindik talde Kataluniarra, Bitxor Alkiza, baloia ezkerralderan. Joseba Etxeberria eta Guerrero, Portugaletekoak eskatu egin dio baloia eta erdirak eta luzeegia. Larraizarrek orain, erdiratu, kontrolatu Joseba Etxeberriak, jaurti, Traizigerren kontra bidali du baloia, ezin izan du erdiratu Aitor Larrazabalek. Estu eta larri, azken jokaldi honetan, jokaldi luze honetan, Luis Van Galen taldea. Baina ikus ezagun orain, Kataluniarren kontrenazoa, jokozkampoko posizioan zegoen Rivaldo. Konta hundiak inor jokatu behar da, ez? Egia da, atletik partidu hori egin behar du, presio hundiko partidua, baloiaren inguruan aligita gehiena presionatu, eta ez utzi bartzari pentsatzen, ez? Ikustet hori dala partidua egin behar duena atletikek. Hor, konta hundiak egin jokatu behar dute bat ez ere atzea jokatzen nahi diranak, Riosek, Alkortak eta Zerreirak. Zergatik, bueno. Joseba Etxeberria, Traizigerrek kendu egin dio, penaltia eskatzen du, Samameseko publikoak, jokoa jarraitzen dut zidu Mesutok, eta orain bai, orain falta adierazi du, Kataluniarren aldeko falta. Jende azerre, Mesuto González egin. Zer nolako begira da bota dion epaileak Luis Fernandezi. Zutik ipini da entrenatzailea, ez dakigu, zehazmeaz, zer esan dion. Baina gabonetako zorionak ez izkio eman. Hori argi dago. Eta Mejutok sekulako begira da bota dio. Horrengoz, txartelik ez dago. Lehen ikusi dugu jokaldia, Joseba Etxeberriaren jokaldia, eta falta balin bada ere, ez daki gainari falta izan denik, are azkampo da. Eta penaltirik eta olakorik ez dago. Alkortak mozean, Julen Guerrerori, honek eskuin aldera, hortze da Patxi Ferreira. Joseba Etxeberria. Gendu egin diote baloia, Elgoi Barkoari, momentuz gustora Samameseko publikoa. Gustora bere taldearekin, ez ordea epailaren lanarekin. Roberto Rio, luze, ezkerraterantz, Aitor Larrazabalen bila. Alboko sakea. Falta adirazio. Bai. Ferrerren falta adirazio du Mejuto. Luis Fernando Zet. Jadanik, jaketa eta guztiak endu du. Bai, egia esan ez du botza hundirik egiten, ama osoa graduko temperatura egongo da. Baina mangautzik egoteko fresko zamaragien. Julen Guerrero katelako du falta. Roberto Rio zarea barnean. Ezin izan du erremateik egin. Portugaletekoak. Ferreira guruz, Rivaldo. Alkizak ekendu dio. Buru zikutu du Luis Enriquek, eta gainera jokozkanpoko pozizioan, zegoen marrazainaren ustetan, Luis Figo. Egia esan, marrazainaren lana oso zaila da, jokaldi hau gure pare-parean gertatu da, eta nintzateke ausartuko esatera, jokozkanpoko pozizioarik egon denala ez. Hor, gertatu dena da, hor balea jokoan, bueno, erdi bat da ondean ean, Alkiza eta Rivaldo baloia jokatu dutenea orduan gelditu dala Figo jokozkanpo ez, eta ez pase hartu dut momentuan. Nik uste horregatik egin ditatu gula, baina bai, Pedro Zuzan izan bezala lan zaila dauka, atletikek lerro hori aurreratu egiten du, eta justukoak dira ez, da hor kontu hondiak jokatu beharko atletikek jokali hori egiterako gara. Amorrek berrezuratu du, Barzaren zat, Figo ukikutu, Iola Reintzar, osondo. Nafarra. Roberto Rio. Gaur Barsak egiten dion atleti metro asko maten duzkio. Barsak
nahi partidua bezka kontrasora jokatu, dominatuta egon momentu askotan, defensako lan hona egin, eta defensako lan horrek ematen dizkion baloiak, bakero azkaz jokatu. Ez nikusten dut, hor da golak aurkako, Barça kontrasan jokatuko du, Atletik dominatu egon goda, baina puntu hundiakin jokatu beharko dute atzeko jokalari horiek, hor konzentrazio hundiakin, eta ba, falta egin behar denean, falta beharrezkoak daudenean egin beharra. Diego Larraizarrek jarriko du baloia jokoan. Baloia arearantz, Kuko Zigandak kontrolatu. Nafarrak jarraitzen du. Ezin izan du gain ditu Miguel Ángel Nadal. Honek luze, Zigori. Rivaldo. Bernabeu bezalaxe. Gaur askatasun osoz ari da jokatzen Brasildarra. Bai, sistema berdin jakin ari da jokatzen. Han gertatu zen dena eskubian zela dezen berrean, nik uste de la Peña Península eta Urrutia Península entrenatzaileak. Baina berdin, han ere dominatuta egonten, da taldea kontra eso jokatzen da, orduan oso ondo atera zitzaion. Ba, gaurre, ba, Atletikek kontu horrekin jokatu beharko du. Eta dituen aukera apurrak alegin du ba, horiek asmatzen, Le Guerrero luze, Guerrerek moztu du, Rivaldo. Atzean utzi du Rafa Alcorta, falta egin behar izan diote Brasildarrari. Nozundo horrela xadira zidu. Riosen falta baino gehiago Rafa Alcortaren izan dela, Ez Riosen ikusten de Roberto Riosek ez dio falta egik egiten. Eta horre atzutik enbultzakada bat Rafa Alcortak egiten duna. Biek ere kontuz ibili beharko dute, bai. Urtzen zokerrez banago launa txartel dituzte eta. Horrela da bai, lau ditu Alcortak, eta beste horren beste, Roberto Rios. Couto jarri du baloia jokoan, Roberto Rios, hortzalantza txiki baten izan dute, Rivaldo, kanpora bidali du Rivaldo, baina aukera zoragarri izan du, talde Kataluniarrak jokaldi horretan, zalantza bat izan dute, Imanol Etxeberriak eta Roberto Riosek, ez du asmatu, baloia urruntzerakoan, Portugaletekoak, Luis Enrique jaso, Rivaldo eman, eta Brasildarrak ondoren, eskerrak asmatu ez duen. Horra arazoa Riosen ara da, jendeakon betikoa gogoratuko du, ba, Imanol Etxeberriaren utzak eta bar, baina ez da bere utza, bezik eta berak eskatu dio baloia, eta Riosek ez dio utzi hartzen, da berak atera du baloi hori, gaizki atera eta, ez da Imanol Etxeberriaren arazoa. Zendea berri hori azerre, marrazainarekin hor banderatioa altxatu ez duelako, baina Barzako bifogalariak jokozkampoko pozizio horretatik atzeratzen ari ziren momentu horretan, eta ez dute baloiaren bila joateko inolako keinurik egin. Imanol Etxeberriak luze, Nabalek buruz, Roberto Riosek besta horremeste, Ferrarrak idazik dio, Larrazabali, baloia eskaralderat, Luis Figo, Mozo ditu Patxi Ferreirak, Inigo Larraizarrak Ferreirari. Honek Guerrero jokatu nahi zuen, baina ez du asmatu. Zigo, gainditu egin du Julen Guerreroren sarrera. Erdinatu Portugaldarrak. Ez da paloi horretara iritsi Luis Enrique. Azkenengo bi jokaldi hauetan, larri bini dena. Atletika izan da. Julen Guerrero zinaldean, bakar-bakarrik zegoen. Inigo Larraizar, Raizi Garret zuzenean kanpora bidali du. Atletiken problema da, baloia, nik esan dut gehiago jokatu behar duela. Baloia zuzena jokatu ezkio zokoren ingurura oso zaila da, Nadal da kontu daude orgoian, eta normalean beraiek aterako dute baloi hori hortikan, eta nik uste alegindu behar duela gehiago jokatzen, posibili balima, eta posibili balima da gainera Joseba Etxeberriaren ingurura, hortik etorri behar du arriskua. Eta gero zelei erdiko jendea, bai Josebari eta bai Kuko Zigandari, laguntza gehiago emanez. Zuse jokatu eta baloia goian ipinita oso zaila da jokatu. Nadalen falta adirazi du jokaldi horretan. Lejuto Gonzalezek. Eta Inigo Larraizarrek jarriko du baloia jokoan. Distantzia eskatu du Nafarrak. Eta atzeratzeko esan dio Lejuto Gonzalezek Sergiri. Larraizarrek jarriko du baloia jokoan. Ikuntzagun penalti puntu ingurura. Guillermo Amorrek urrondu du, Figo eta Josu Urrutia,
Lejutok beste falta bat, adierazi du. Baina jokoak hori eskatzen du, ez? Ikusten nahi geha, falta asko egiten nahi dela hori kontraso ateratzea dihoazte momentuan. Baina jokoak hori eskatzen du, eta Atletik aidan joko horia, joko arriskutsu horrek. Baselai erdian posibilitatea dagoenean, respa sortzeko posibilitatea dukanean Barsak, ba gelditu din behar du. Eta lehen zerreirak egin duna, o alkortak egin duna, baino urrutiak egin du. Gizenreke, atzeran jo barri zan du. Lozurrutiak ekendu egin dio azkenean baloia. Gilen Guerrero luze, jokoskapo komozizioan Josebe Etxeberria. Marrazaina banderatua altxatu egin du. Jokoskapoko pozizioan zegoen dirudienez Elgoibarkoa. Orbestaldekoa ikusi behar da, ez? Orbestaldekoa ikusi behar dana da, irudiaz... Ematen du atzerago dagoela. Bai, ematen atzeko, bere ingurukoak bai gaindituta zituen pasagiteko garaian, baina ez dakigun Nadal jokoskan pozitzen ala, ez? Alata guztiz ere marrazinako soberan pasatu du, ez? Zerrarrak falta egin dio Bitor Alkizari eta partiduko lendabiziko txartel horia ikusiko du. Txapi Zerrarrak. Ez dio kasurik egiten gainera, Neguto Gonzalezi, baina alata guztiz honek ez dio txartel horia barkatuko horregatik. Ondo aterata dago, eh? Jokaldia kontrasoak elditu egindu, eutzi eta bota egindu, eta hemen ikusten dugu irudietan, eta ondo aterata dago txartela. Ferrerren, bigarren txartel horia aurtengo denboraldia. Aitor Larrazabalek jarriko du baloia jokoan. Luze, Nadalek buruz urrundu, Luzenrikek jaso. Bere inguruan Josu Urrutia du, azuriarrak, legitxarraren falta. Hori ere, kontondiak inibili behar du, ez? Oain kontrasoa mosteatikan, barima dauz, zarrera gogorratikan, ba, berdin atera behar zion, ez? Baina horre, Josu Urrutia kontondiak jokatu behar du, eh? Oain oso txarra da, berrerek ez dati zaiona, ez? Elengo zatiko, hemen sortzigarrengo minutuan gaude eta txartel bat ikuste horrek asko mugatzen du gero bere jokoa. Lehen zatiko hemen sortzigarren minutuan gaude eta ez dugu golik Samamesen. Atletik ekutz, Barcelona kutz, Koutok eskuinaldera, antxe da Miguel Ángel Nadal. Luze. Nio Larrainzarrek buruz loztu. Guerrerok berriore Larrainzarri. Zuko Figanda, bere inguruan Raiziger zuen. Nadalez moztu. Rivaldo, osondo brasildarra, astean zehar, eren egun, okarra zanago, Brasilko selekzioarekin jokatu zuen, Galesen kontra iru eta utz, irazi zuen, Zagaloren taldeak eta gainera Rivaldo, gol bat egin zuen, falta jaurtik eta baten ondorio, zortzio duzuen, Rivaldo. Ondo, arbitroa, gauzak ondo biten ari da, eta momentuz neurria ondo hartuta. Lea horrekoan Luis Enriquekin dagoen Rivaldorekin gertatu dena ondo ikusi du, eh? Lurrera joan dira bila, baina faltari gabe eta oso ondo, oso. Momentuz gauzak ondo egiten ari da. Amorrek, jarri du baloia jokoan, berri hori, Guillermo Amor, ezin aldera, Raiziger. Josebe Etxeberriak ezin izan dio azkenean baloia kendu. Baloia tezen jabintzate eta honek Miguel Ángel Nadali. Guillermo Amor. Samameseko publikoa. Aleti, aleti, oiukatzen. Pedro Mari, azkenean, bete alda azobetaraino. Bai, bai. Eserlekuren bat edo beste libre badago, baina gaur nik uste 40.000 lagun edo gehiago daudela Samamesen. Ia guztiz beteta, osteguna izateko, gaueko 9:30 eta normalean Samameseko publikoa orduietara ez dago oituta. La telebistaz ikusteko moduko partidoa izateko. Atletik ekoek ez dute kengatzeko motibori. Zerti. Ezkarraldetik, Luis Figo. Berarekin jokatu nahi zuen Zerti partioanek. Azkenean bai, mandio Luis Figori, Portugaldarra katzera, Amor, eskuin aldean du. Zelades, baloia Luis Enrique erentzat. Roberto Rios ekurrundu du. Zuzenean kanpora, ezkenean ez da atera baloi hori. Zerti. Amor eta Bitor Alkiza, azterlako sarrera egin dion orain Guillermo Amorrek Bitor Alkiza di. Lehenago iritsi da Atletikeko jokalari Gipuzkoara eta hortu puzte egin du Guillermo Amorrekin. Taldeak jendearen beharra dauka, ez?
partidan aurretikan antrenatzaile berak eskatzen zuen jendearen animoa behar zitula behin baino gehiago, eta hori nabaritzen da, eh? Taldea momentuz ez dugu zango menpe da hori, Barzaren menpe da hori, baina bai partidua kontrolatu dutela Barzak, baloia demora gehiago dauka berak, eta defensako lan egiten ari dira, ez? Barzako jolein atzeti zeika, eta gainera puntu ondia ekin zergatik, zelai erditik itortzi izkio bai Ferreira eta bai Alkortari jokalariak, eta oso zaila da markatzea, ez? Eta Rivaldo ez da goian egote, zelai erdia atortzen da, zigo alde batera eta bestea, Luis Enrique zelai erditik bilatzen du atzelarien bizkarra, eta oso zaila dira markaketak egitea, eta hor puntu ondia ekin jokatu beharko dute. Eta oain taldeak behar du jendearen animo hori, ez? Jendea pixka bat molkatzea balima da taldearekin, ba taldeak, ba bueno, bere indarretan sinistuko du, eta poliki aurrera gofango da. Faltan indio Amorrek, Julen Guerrero hori. Pati Ferreira jarri du baloia jokoan. Roberto Ríos. Azkenean, baloia Aitor Larrazabalek jaso du. Berriro ere, Roberto Ríos. Luce, zuko zigandak, ezin izan du kontrolatu, Amorrek jaso, Sergi, Alkorta eta Rivaldo, Bilbotarra lehenago iritsi da, Josu Rutia ikutu, Bitor Alkizek buruz, Sergi, Luis Figo, bere aurrean, Pati Ferreira, Figo Kazera, Amorrentzat, honek eskuin alderan, Ferrerrek ikutu eta Rafa Alkortak buruz, kanpora. Eta iristen presioa egitea Atleti, nahi du baloiaren inguruan presioa egin eta baloi hori harrapatu eta gero azkar jokatu, baina ez da iristen. Ondo mugitzen nahi dira Barzakoak baloia, lasei egin dira gainera jokatzen eta kostatzen nahi zai presio hona egitea. Momentuz, itxura polita ematen ari da, Barcelona. Behin eta berriz, ari dira esaten talde honek ez duela ondo jokatzen eta horrela da. Eta partidua da horrela ateratzen dituela. Basakulako kalitatea duelako, baina gaur disiplina aldetik behintzat ba, Luis Van Galen agindu guztiak betetzen ari dira jokalari. Oso ondo ipinita dago zelaian, gainea finkatuta dituzte markaketak, aurrean dokoan taldeak jokalari guztia leku berdinetik ari dira jokatzen, hori errezagoa da, baina egia esan beste egun eta baino itxura hobea ematen ari da, hori zalantzari gabe. Gutienez, bakoitza bere tokian dago. Bai, hori da, ez. Sergi Ezkerregalean, Ferrer Ezkerregalean. Bai, hori da, Atletikek erasoan zerbait gehiago ditu malin badu, orduan txikata, berre, nahazten diran eta... Ez, Holandarrak zuzenean kanpora. Zelaia dagoen bezala kontutan izanik, horrelako pasetan kontut zibili beharko dute, ez bakarrik Barcelonako, ez, baizik eta baita Atletikeko. Inigo Larraizarrak erdiratuko du, Aitor Larrazabalek buruz, kanpora. Hori da pizka, hori da pizka jokoa egin behar duen Atletikek, ez? Egalak erabili, hortarako sistema proposatuka. Biak, bitaldeak berdin egin dira jokatzen. Berdin egin dira jokatzen. Gertatzen dena da, Barzako bi aurrelari horiek ez dira la, aurrelari topeak. Peto-petoak. Baizik eta dira la, zelai erritikan iristen diran jokalariak. Eta alderantziz ez Atletik egin dira bi aurrelari peto-petoak eta horrek pixka bat aldatzen duen, sistema berdina erabiltzen nahi dira. Gogoratu, Kataluniaren aukian daudela Oskar eta Pizi, adibide. Azkarra da zelaia ez, igual Atletiko ditu gabere bai, horrelako zelaia azkar eta jokatzea. Roberto Riozek, moztu, Amorrek falta egin dio hor, Julen Guerrero hori. Bire jokalariak animatuz, Luis Fernández. Roberto Ríos. Ezkerra aldean du Rafa Alkorta. Baina azkenean luze bidaltzea erabaki du. Eskuin alderaz. Zertik buruz moztu, Amor. Baloi horrek ez du alboko marra gaintitu bai ordea ondoren. Ferreiraren gan jo eta gero. Alboko sakea Barcelonaren zan. Goita bosgarren minutuan gaude jadanik Atletik ikus. Barcelonak ut, Katedralean. Luis Figo. Baloia sakonean, zela desi eman aizion.
Erasoan jarretzen du Barcelonak, Luis Enrique eskuinaldera, Ferrer, jokozkampoko posizioan, jokozkampoko posizioan Rivaldo. Bai, oso ondo, baloiaren aurretik antzeolako erdirak eta hortan, ondo mantendu du lehenengo jokaldia, jokozkampo ez zegoen, ba, Ferrer entzako jontalako baloia, baina gero Rivaldo baloiaren aurretik antzeon da jokozkampo erdirak eta horretan. Zalen, esan baldin badugu, argi dago jokozkampoko posizioan, zalen, esan baldin badugu, ba, Patxi Ferreira zerratu egin duela marrazainarekin, orain esan behar dugu, jokalari berak Patxi Ferreira txalotu egin duela marrazainak. Zara, nire uste dut ondo ari direla, ez? Ez da, arreza, talde batek lerro hori aurrera atzen dunean, eta aurrerako jokoskampo joko egiten dunean, ba, denak azmatzea, oso zaila da, arrisko horrekin jokatzen da. Kementxu, Julen Guerrero. Luze, eskuin aldera. Iñigo Arraizar. Erabat motivaturik ikusten dugu Portugaletekoa. Joseba Etxeberria eta Raiziger. Iez egin du Elgoi Barkoak ikustagon. Azkenean bultza egin du Raizigerrek. Joseba Etxeberria eta falta adirazi du. Mejuto Gonzalezek. Zer nolako burruka daukaten Raiziger eta Joseba Etxeberria. Bia tira gizon azkarrak. Eta hemendik aurrera ere izango dugu bien arteko lehia. Bai, bai, hori zalantzarik gabe, ez? Hemen gertatzen da, atletik gehiago jokatu behar luke Joseba Etxeberriaren zat, ez? Berak gehiago, albalima du gehiago mobitu eta baloi gehiago aurkitu eta bera hazi jokatzen, ez? Ez dela taldeari oso zaila egiten ez daio, ba, jezpen atea are ingurura, ez? Atea, ba, ez dira, are ingurura iriztea. Bueno, ba, oraitxe izan dezake aukera bat. Talde zuri horriak, Julen Guerrerok aterako du falta. Ikut dezagun, aurreratu egin dira Ortzardi eta Guillermo Amor. Atera du azkenean Julen Guerrero. Roberto Riosek ezin izan du horrematerik egin, jaurti egin du Iñigo Larraintzarrek. Baloia zuzenean kanpora. Asko konbentzitu gabe jodu baloi hori, eh? Zortzutza jartu gabe eta bar, nire zen dute jodula behartuzetzen lako baloia jotzea, eh? Gera badaki hori ondo hobeto jotzen eta baloiari indargi dago zindago goioekin jotzen. Horren dela gutxi, iragutxi zigun, ondo baino hobeto. Modu horretan ere badakila, golak egiten. Roberto Rio segurrundu, Amorrek moztu. Baloia berriroren Guillermo Amorrentzat, luz ezkarraldetik sartzen da. Sergi, ez du baloi hori harrabatuko. Bote eman eta gero, iztu bizien ateratzen da baloia. Hala aldatu da, San Mameseko zelaia, ez? Den makalagoa zen. Den olako bote egin beharrian, pixka bat gelditu egiten zuen, eh? Ba, digunago zelako, guain zelaia gogorra da, eta asko ze abiadura hundia okein ibiltzen da baloia zelai gainean. Ferrer, Nadal, Nadal Couto bargatu, bere atezainari, Hez, Gozo bindu Bitor Alkizak, zure horrentzat baloia berreskuratu, Alkizak berak erdiratu, Nadal, Nadal, korain bai, Gozo bindu. Eta guzti egin du, ondoren Sergi. Azkar, zan nahi izan du ematearen lehengo ikutuan ematea nahi izan dio, kontrolatu gabe, eta hori benetan zaila da. Zuri horrien presioa gainditzeko, derrigorrezkoa dute Kataluniarrek azkar jokatzea lehen ikutuan. Eta zelaia dagoen, bezala gaitza da hori. Baloia kanpora alboko sakea zuri horrientzat. Larraizarrek egingo du alboko sakea. Ezo Etxeberria eta Kuko Ziganda bera aurrean, baloia Elgoi Barkoaren zat. Dure inguruan Raiziger. Azkena ikusen dirudienez Sergi izan da, alboko sakea zuri gorrien zat, orain Jose Etxeberriak engainatu egin du, ez bakarrik Raiziger, baizik eta baita inigo Larraizarre. Iben Guerreroren falta dira zidu mejuto. Behin eta berri, zari da, Pedro Mari, Luis Fernandez, Iñigo Larraintzarrekin, hitz egiten. Bai, lehentxo utz egin du, eta horregatik esaten ari zaio zerbait, entrenatzailea Iñigo Larraintzarri. Fernando Couto. Baloi ezkerralderan, Raiziger, Figo kontrolatu, sakonean, Riosek moztu du eta Josu Rutiaren falta. Aldera zidun mejutok.
Hale, arriskutsua horre, zartu duena, Luis Enrique oso ondo zelai erditikan, askatasun oso zuten da gainera. Eta pasea ondo ikusi du, baina azkenean hor bostu induta, falta garbia zen. Zatiko ioia hogeita maikagarren minutuan, markaga joan, goli gabeko berdinketa, Luis Enrique katzera, zigo, besoaz, kontrolatu du baloia. Eta horrela zi adierazi du Mejutok. Horri erriste egin du, eta baloia pasatzen nahi zela, azakin nahi eta honai gabe gelditu egin du. Manuel Etxeberriak luze, ezker aldera. Arraintzarrek buru zigutu, moztu egin du Raizigarrek. Baloia berriera Raizigarren zat, bitor alkiza. Ezin dute, ez. Nik usten dut, Barça baino gehiago zelaiakin ezin dutela. Atletik egoak, oso azkarra dago eta bigarren baloia denak Barça-entzako dira. Eta arazo handia dituzte. Lehen zati amaitzeko, oraindik amala minutu falta dira. Baina bala ez bala, Luis Fernandezek jokalari batzuk belotzariketak egiten ere jarri ditu. Bai, Nagore eta Javi González bai, eta Isma Urzaiz ere oantxe irten da aulkitik, erabado atxoko hartara berotzeko ariketak egitera. Imanol Etxeberria. Luze. Zugu zigandaren falta dira zidu. Efaile jaunak. Zugu zigandaren falta. Fernando Coutori. Rivaldo. Zugu jarraitzen utzi du orain. Efaile Asturiarra. Rivaldo zarritan ikusi dugu lurrean eserita bezan da, batzutan falta egin diote, baina beste batzuetan ikuste gizon honek, hainbeste ordu eta hainbeste bidea egin ondoren, ez zanda egoteko gogoara izango duela, eh? Bai, hori beste ordu eserita egon da, nintzen dut guztua eta hartu dira larri. Honek kilometroak egin ditu, baina gutien ez jogatu egin zuen partidua, okerragoa da, Mauro Silvarekin zertatu zena. Jokatu eta goloa zartu ere bai. Horrela bai. Julen Guerrero, baloia atzera. Rafael Korta sartzen da ezkerraldetik. Aitor Larrazabalentzat, loiua gardiratu, Nadal ez moztu du. Ferrer, Amor. Rafael Korta berreskuratu du zuri gorrientzat. Julen Guerrero. Baloia zinaldera. Horke inigo Larraintzar, bera hurrean Couto, erdinatu Larraintzarrek. Biak batera sartu dira hor Larrazabal eta Julen Guerrero. Alkorta, iurri zegin du Luis Enriquek. Bitxo Ralkizak erdinatu bigarro zuton eran. Ezin zandu horre baterik egin. Inigo Larraintzarrek, Josu Rutia, Julen Guerrero. Zelabeze, kendu egin dio baloia Portugaleteko ari, ezkerraldean izartzen da, Figo, Roberto Rios, kanpora. Horre, arazo Marrazaina ekin dago, Marrazaina bere bandera etxajaso egin du, baina ez da Figoren Jokoz kanpo bezik eta Rivaldorena. Horre, gertatzen dena da, Rivaldo aukera hori aproitzatu zen balute golea, zartu zen balu urduan ze gertatuko zen, ez? Baina, Jokoz kanpo etzen Figorena bezik eta Rivaldorena. Ikusi hau izan dudanez, gauza bat argi dago. Marrazaina, zigo baino botelagoa dela. Rio. Marrazainak, gorra izan da ere, entzungo zituen oraingo txistuak eta oiua. Bai, bai. Batez ere jendeak protesta egin du jaso indulako, eh? Eta arbitrak ez du lako, ikusi. Baina bera jaso urri galdo bati, baina jokoa zigorek jarraitzen zuen, da nik usten dut ondo zegoela, utzi eta jokoa. Digo, berak buruz, Luis Enrique. Luis Enrique gatzera, Amor, Nadal, berien guruan kuko ziganda, Couto. Amor, Couto berri hori. Sergi, behin gainean du Aitor Larrazabal, atzeran jo behar izan du Ferrerrek.
Luis Enriquek buruz, Bintxor Alkiza, Luis Enriquek jaso, moztu jo zurrutia, Aitor Larrazabal, baloia loiguak zela desieman dio, joko nahasia momentu honetan, guztiak ere baloiaren azetik, segulako presioa egiten Luis Fernandezen mutilak, baina ezin baloiaren jabetza berreskuratu. Baina hori da behaien partidua gaur, presio hori, joko hori aberre egiten duten, presio horrek aberre ematen dizkion zelai erdi hortan baloi honak, kontrasora ateratzeko modukoak eta gero kontrasora horiek ondo bukatu. Ez hori da gaur Atletik egin behar duen partidua. Gainera, zelaia gortarako lagunduko dio, zergatik zelaia oso azkarra da, eta oso azkarra dago eta kontrolak egite oso zaila da. Eta horrein moten ibili dena, Mejuto González izan da, marrazainak bere ala altxatu baitu, banderatxoa ikusi duelako baloiak marra gainditu egin duela. Eta kontatu zaio bai, hori adierazten Mejuto González. Luego saque orain Barça-rentzat, Raizigarrek jarri du baloia jokoan, Herriore kanpora. 36. minutuan, markagailuan Atletik egut, Barcelona gut. Alcorta eta Rivaldo, beste alboko saque bat. Erdik, atera du Roberto Riozek moztu. Amorrek falta egin dio orain Joseba Etxeberriari. Bitor Alkizak luze espinalderan. Buruz, Guerrero emana izan dio inigo Larraintzarrek. Ez du asmatu. Sergi, Amor, Alkizak moztu, Nadal, Sergi, Amor, berri ere baloia migrajen Nadal entzat. Raiziger, Correr, Amor, Zertik ezkeraldera, Figo, Figoren aurrean, Patxi Ferreira, Jokoa jarraitzen duzu duzu inolako faltan egin duzio, Mejuto Gonzalezek. Horrein honetan Luis Figok bere burua lotzagabe bota du lurrera. Neure begien aurrean gertatu da jokaldia eta hau bai ikusi izan dut ondo. Roberto Rio, atzera. Imanol Etxeberriak luze. Zikozioan da eta Couto, Portugaldarrak buruz urrundu, Ferreirak buruz baita, Larraintzar, atzeran, berri hori bere atzezainan entzat. Honez, bueltatu egin dio, Nafarrari. Zertik desbideratu du, Couto, Zerki, Jozurrutia, Milen Guerrero. Zaina da, baloi egondo ateratzea, oso zaina da. Azkarra dago, kontrol zanak izan behar dute eta... Jokoa jarraitzen utzi du hor Mejutok ez? Azkira batean bai, baina ondoren falta adierazi du. Roberto Riozen zarrera horretan. Amor! Sekulako borroka dugu. Batez ere... Zelai erdian. Bai, partido taktikoa da, Bi taldeek ondo ipinita zelaian, gauzak ondo egiten defensako bide horretan, eta gero gora zerbait falta zaie biei, ez? Jokoa jarraitzen utzi du Mejuto Gonzalezek, Amor, moztu egin du Joseba Etxeberriak, urrutiak ezin aldera inigo Larraintzar, bere aurrean Raiziger, holandara kendu egin dio Nafarrari, Julen Guerrero jasoko du alata guztiz, Atzerantz, berri ere Portugaletekoak. Rivaldo, Imanol Etxeberria presionatuz. Alkiza, Kikutu. Couto, Kumoztu, baloia berri ere Guerrero rentzat. Zertiren gorputzan jodu baloi horrek. Urrutia. Baloia loeratu gordoa, Joseba Etxeberria. Arean sartu da goi barkoa. Erdiratu eta gola. Gola egindu. Atletikek berrogei garre minutuan gole gilea Kuko Ziganda izan da. Jokozkantoko pozizioa eskatzen dute Luis Van Galen mutilek, baina Mejuto González jaunak epaileak ontzat eman du jokaldia. Talde zurigorriak honen bestez aurrea hartzen du markagailuan. Atletikek bat Barcelonakot lehen zatiko berrogei garren minutuan
Kontraerazo horretan baloi loratua. Joseba Etxeberriaren zat, arean sartu da, zuko zidan da. Bigarren zutonera, baloi eske eta nik esango luke hor baloiaren atzetik zegoela jokalari nafarra. Hor marrak, area txikiko marrak, aurreko errezikapenean hobeto ikusten da. Aurreko txikiko marrak esaten ditu baloia non dagoen da zuko zidan da non dagoen. Hor askotan esan deguna da, ez? Joseba Etxeberriak behin eta berriro hori egin behar du. Bere abiadura hori aprobetsatu, eta bueno, olako baloiak ona sartze bali mediziote, ba, arrezkoa sortzen dut, hemen hori garri ikusi dut. Kuntos Irandaren lehenengo gola da, aurtengo ligan. Lehenengoa da, bigarrena, perdo mari, zabazo bien neukan neukere horrentxe bertan. Nik uste lehenengo dala, ligan bintzat. Bestea, Sandorriaren aurka lortu zuen. Kuntos Irandaren berak, ikutu du, falta dirazi du Mejuto Gonzalezek. Bat eta hauts, markera joan, hortxe duzu, berriore, golori errebekatuta, baloiaren azetik Kuko Ziganda, baloiaren azetik, ez zegoen jogozkampoko pozizioan inola zere, eta azmatu egin du beraz, marrazainak. Ba, marrazainari inon direnak esan dizkio Fernando Coutok, eta bezaldua detik, Mejuto Gonzalezen inguruan ere, Barcelonako lau bost jokalari bildu dira, protesta egitera. Nik uste dut hor dagoela, nik uste pixka bat atzera atzego dago, eta abata guztiz ere baloiaren lerro berean balima dago, nik uste gol da, eta nik uste dut ondo manda dagoela. Gola. Bat eta hot, konfirmatu dugu Kuko Zigandaren inguruan genukan zalantza hori, eta arrazoi atzen dut, Alemari Goikoetxea, Kuko Zigandaren lehendabiziko gola izan delako ligan. Couto eta Joseba Etxeberriaren arteko borroka. Portugaldarra ez da ez kokiltzen den horietarikoa. Biak ere batu ditu Mejuto Gonzalezek. Ez da ezertxere gertatu. Bi minutu besterik ez, lehen zati amaitzeko Atletikek bat Barcelonako. Baudia Guerreroren zat. Guerrero katzera, Iñigo Larraintzar. Zerian kanpora bidali du, alboko zakea, Barcelonaren zat. Golaren jokaldi horretan, Raiziger zegoen Joseba Etxeberriarekin, deskolokatuta, geratu da Barzaren defentsa hori. Eta egoera horretaz, ondo baino beto baliatu da ergoi barkoa. Bera biadura, danik ez dut hori egin behar dela, ez? Atletikek ondo, pazientzia hundiak enfokatzen ari da, partidan sartuta, utzik egin gabe, eta bera, Barzaren urz bat, aprobetsatu du, urza bat ez ere markaketa egiteko garaian, eta gero jokaldi ona egin du Joseba Etxeberriak, eta ondo bukatu duko. Nik uste dut hori dela Atletiken partidua, eta presioa egitea lima du, eta legintza lima da baloi horiek lapurtzen, den indun bezala, ba, arezko gehiago sortuko du. Nadalek ezin aldera. Ferrer. Luzarrek erekin jokatu nahi zuen, Josu Urrutiak baloiak kanpora bidali du. Hortxe Luis Van Gaal eta bere laguntzaileak. Ikusi egin behar orain bat eta utxegoarekin zer azmatzen duen entrantzaile holandarrak, Luis Figo. Figo atzera, Ferrarrek erdiratu, urrundu egin du, Osondo buruz Patxi Ferreirak. Joseba Etxeberriak sakonean, Kuko Zigandarekin jogatzeko asmoa zuen elgoi bargoak, baina hor abantali osoa Fernando Couto zeukan. Pase hori behar den lekura egin balu, edota Kuko Zigandak bestalderako movimentoa egin izan balu, bakarrik egituko zen Nafarra. Baloiaz berri horre Couto, Ferrer, Alkizak moztu, baloia azkenean kanpora alboko zakea, Barcelonaren zat. Arauzko denbora, agortzear, lehen zati honetako dan noski, horreindik behigarren zati osoa izango dugu jokoan, eta gauza bat argi dago Jonan. Ez zela aukera aztoko partidu izango? Ez, bi taldeako fondoa ira defensa lanean, hortarako atera dira nik usten dut, eta gero partidua bizka bate irikiko da biharren gozatean, bat ez dut Barzak irikiko du lako partidua, eta hor ikusi behar Atletiken nora erantzuten duen, Atletiken dut du aukera kontrazoa eta ateratzeko, ez? Baina, bueno, partidua hola dihoa, hola prestatuta dago, nik usten dut partidua ondo dihoa, taktikoa da partidua, gehiena,
Eta aber biharren zatiak zai erakusten digu, baina momentuz beti ondo. Luis Figo. Luce Amorrek Ferreira gozu du kontrolean Jon egin zaio balo ja, Zerti izartzen da ezkerraldetik. Erdiratu Zerti, Figo zoru! Gelditu egin du Imanol Etxeberria. Hor ere jokaldi osoa, Ferreira nuz bateatik etorri da. Hemen garbi dago, konzentrazio handiak jokatu behar dela, eta gainera ja, denbora hortuta dagoenean, baloiak urrutira bota, lehenengo zatia bukatu, eta gero bigarren zatiari eutzi, ez? Gauza ondo prestatu aldageletan, eta ez dela olako gauza, ez dira gaina aurran daukan taldeak, olako aukerak ez ditu askotan uste, no? Ez hori xe. Horaintxe bertan amaitu da, lehen zatia, markagailuan Atletikek bat, Barcelonak, uz, eta partidu benetan polita, gogorra, eta Juan Larraña esan bezala era bat taktikoa ikusten ari garena. Gero, ikusiko dugu zer gertatzen den bigarren zatian, baina momentu, gauzak, oso ondo, zuri gorrientzat, gola gogoratu, partiduko gol bakarra kuko zigandak egin duela, lehen zatiko berrogei garren minutuan. Guku momentu batez, tartetxo bat egingo dugu publizitatean entzat, beste kilo albiste batzuk ere errepasatuko ditugu, eta bere ala izango dituzue berri ere zuekin, Samamesetik. Bat eta utzegorekin, gero arte bere. Kaixo eta Gabon berri ere futbolzale guztioi Samamesetik, Atletikek bat, Barcelonak ut, bi taldetako jokalariak jadanik berriz zelaian, baita epaile ere, momentu batetik beste demango zaio hasiera norgeokari, balkoan agintariak, eta emaitza hor, pantailan duzuena, Atletikek bat, Barcelonak utz, golegilea kuko ziganda, hortxe duzue Nafarra, gola egindu berrogei garren minutuan, ez dago inolako aldaketarik bitaldeen aldetik, Fenomari Goikoetxea, hasierako amaikako berak ditugu zelaian. Horrela da bai, eta gutxi dugu errezpanago, ez ditut hemen zenbaki zehazta, baina uste dut kuko zigandaren gaurko gola, bere 110. dela ligan. Datu hori ere, konfirmatu egin beharko dugu, eman zaio hasiera, bigarren zatiari, Zelades eta Josu Urrutia borrokan, urrundu egindu azkenean, Patxi Ferreirak, golpe ere jaso du, Ferreirak, baina jarraitzeko moduan izango da. Ferreira eta Figo. Ferreira kurrundu. Zelades. Guillermo Amor. Sergi Gilduze, Figorekin jogatu, zezegoen jogoz kanpoko posizioan, Luis Figo, baloi atzera, Luis Enriqueri, atzean geratu zaio, Bitxo Rantziza kurrundu du, baloia zuzenean kanpora, alboko sakea, Barcelonaren zat, ikusi egin behar, nola plantatzen duen orain, norreoka bat eta hutseko honekin Luis Bangalek, baina ematen du, bigarren zatia hasi eta bere ala, berdinketaren bila, zelairatu bidela, jokalari Kataluniarrak. Bai, hori, jokaldiak eman du, baina nik ez dutesteko zondirik aldatuko, baina horri berdinean jarraituko du, posible balin badu, daukan taldeakin berdintzea taldea postatu gabe, eta bezala, gero pinito gaur egin joazen bezala, nik uste aldaketak etorriko dira. Gainera, aulkia ikusi eta denak aurrelaria dira. Bai, Oskar, Giovanni, Zibit, Pitsi, eta bueno, horregatik nik uste den mantenduko dula alda neurrian amaikako hau. Ba, berdinketa lortze bali madu, ba, desorikarik eta egin sorte. Ferreira dentzat txartela. Txartela horia, Patxi Ferreira dentzat, Luis Figori eginiko zarrera horren ondorioz. Eta gure kontua gaizki espaldin badaude, Ferreira den hirugarrena aurtengo denboraldian. Luis Figo berak jarri du baloia jokoan, baina oraindik apuntatzen omen zebilen Mejuto González. Eta berri hori jarri beharko du baloi hori jokoan Barcelona. Guillermo Amorren bitartez horrengo honetan. Ferrer kertiratu, Koutok ikutu, erazuan jarraizendu Barcelonak, baloia atzera Luis Figok, Sergi kertiratu bigarren zuton gerantz, Luce Xamar, eta Rivaldo ezin izan du kontrolatu. Hemen Barça daukoren gozeriko nena da, partidua lau alipa dihoa aukia da, ez? Aukiko edo zeinatera eta jokalaria erzkutsua dira, kalidaren handikoak. Eta gero, zelaian duen amaikako horrek aukera ematen dio, ba, bueno, batido besteak enduta, ba, moldatzea, ez? Ba,
bai Zelades, bai Luis Enrique, Ferrer Segi, hor jokalari asko daude, atzeko lan egiteko posibilitatea dutenak, eta desoreka handi sortu gabe aurrelari bat ateratzea badauka. Espek luze, Luis Enrique buruz igutu, Rivaldo, buruz eramandu baloia brasildarrak. Ikut ezagun zer egiten duen Rivaldok, baloi ezkerralderat, Figo, Figoren aurrean dago Inigo Larraintzar, Portugaldarrak azkenean erdiratu egingo du, buruz, Rivaldok, langa gainetik, baloia kanpora bidali du, brasildarra. Horrelako eta nek ez dut egiten du, eh? Bai, bai, berak normalean hori atea azmatzea izaten du, baina kanpora atera da, bueno, jokaldi ona, berak hasitakoa Figori eman, Figorek, ba, bere gauzariko nena erakutzio jokaldi hortan, buru-buruko jokaldi horiek oso ondo benperatzen dituela. Eta erdirak eta hon batez, aukera sortu dute, aukera hori dut egin dute. Buruz moztu du Miguel Ángel Navalek, berriro de Zurigorri, berrezuratu baloia, Guerrero, kezkerra dela, Josebe Etxeberria jarte ingo du, elgoi barkoa, Kanpora! Kanpora bidali du baloia, Josebe Etxeberriak. Bizi-bizi hasi da bigarren zati hau. Ba, bastak iriki ingo du partidua poliki-poliki, Minuto gaur izoaztenean irikiko du partidua, eta Atletike kontrarasan jokatu behar du. Kontraraso horiek alegindu behar dute behin eta berriro Joseba Etxeberria aurkitzen, eratzen dute baloia dutenak, eta aurkitzu alegindu dute, arezko asko sortuko dute, baina atzekoak beti kontu hundiak jokatu. Sergi! Luis Enrique egin jokatu zonek atzera, Guillermo Amorrentzat, sakonean Guillermo Amorrek zela dezia atzera, Luis Enrique kendu egin dio, Bitor Alkizak, baloia, Asturiarrari, Guerrero sakonean, Joseba Etxeberria entzat, etzeko jokozkampoko pozizioan, elgoi barkoa, ikon ezagun, arean sartu da Joseba Etxeberria, bera hurrean Reisinger, demora desiente galtu du hor, erdinatu egin du alata guztiz, Bitor Alkizak jaso, oso ondo Bitor Alkizak, eta barruna! Barruna bidali du Bitor Alkizak, laugarra minutuan, lasai, sekulako kalitatea erakutsi du jokaldi horretan. Alkizak eta bi eta utzekoa egin du, bigarren zatiko oraindik bosgarren minutua, bete ezpenean. Sekulako gola egin du Alkizak, Atletikek bi, Barcelonak utz, lehen kupo zigandaren endabiziko gola izan da urtengo denboraldian, ligan esan nahi dugu, eta Bitor Alkizaren inguruan ere, hori zepera. Esan behar dugu, Gipuzkoarrak, Lilako lehen gola egin baitu, sekulako gola egin du, benetan polita, eta sekulako kalitatea erakutsi du jokalde horretan Bitor Alkizak. Lazeitasuna, kalitatea, eta gero itxaron momentu ikonenea ikusi atezainan undagoen, eta ondo bukatu, ez? Ederra, benetan ederra gola, atezainak ezin du iritsi babai hortara, gauzak ondo egin ditu. Ez eta kontrarasoa, edo lehenago bukatu beharra izan Joseba Etxeberriak, baina azkenean ondo ateratzaile, batez ere, abitzionak izan kalitateatik. Benetan gol solagarria izan da, zuek izan bezala, denboraldi honetako lehena. Ez da golegilea, Kuko Zigan, parkatu, Bitor Alkiza, baina sekulako lana egiten du. Joan den denboraldian kursirokorrak banago, hiru gol sartu zituen. Eta badirudi, Barcelonari gol honek kaltea handia egin diola, eh? Orain pase oso erreza, utze egin dute Kataluniarrek. Bai. Nik uste min egingo diola, hamen gertatzen dena aurkikoak ateazte balima arezko asko sortuko dutela eta kontu hundiak jokatu behar, partidua ez da erabaki, ez eta bita utzegon aurrean daun, Atletikek aurrean daukan taldeakin kontu ibili behar da, Osi momentetan aukera sortzen dute eta horietako bat sartu dezke berez ere partidua dago, ez? Entrenatzaile bat baino gehiago esaten du bita utzekoa oso emaitza arriskutua izaten dela. Bai, batez ere hori bita utzira gazten dana eginda dola ematen du eta gero bagutxien usten denean etortzen da gola aurka eta horrek partio oso aldatu egiten du. Gogoratu, Compostela eta Barça den arteko norreoka urtengo denboraldikoa. Galtzen aritzela talde kataluniarra, bi eta utzeko emaitzarekin eta azkenean berdinketa lortu egin zuen. Bai, hori da, ez? Kalidea hundia dagoenean, ba, konti hundiek jokatu behar da. Bita utzekoak egin ez dago, egoterik ziur partia irabazita dagoenean. Nik usten dut hain neurri berdina jarraitu, eta atetik epeira aukerak aprobetxatu behar ditu. Zerretik, ba, aukera aukikutulako bandikan, hori dudalik gabe. Kementxu Julen Guerrero, Reisigarrekin hor borrokan, falta dirazi du Mejuto González Asturiarrak. Di eta ut, zentzio bera mantendu behar du, partidua maitu arte, azken segundur arte, talde zurigorriak.
Naval. Navalek eskuinalderantz. Ferrerrek Figorekin jokatu nahi zuen, baina jogoz kanpoko pozizioan zegoen jokalari portugaldarra, hortxe Luis Van Gaal. Zerbait asmatu beharko du entrenatzaile holandarrak, Oscar Giovanni Ziric eta Pizzi daude aukian. Behin bagarri jogoz kanpoko pozizioan erori da Atletik taldea, sei bider berriz, Barcelona, datu esanguratsua. Bai, horrek esan nahi du, ba, bat jogoz kanpoko lerrori eutzi egiten diola, jokaldi horri eta ondo egiten ari dela. Arezko hundikin, baina nire usten dut, orain bezala aurroko jokaldean ikusten guzela gauza gondo egin. Luis Enrique, Azuriarrak luze, Roberto Rios eta Figo, lehenago iritsi da Portugaletekoa. Alboko zakea, Atletik entzat, txaloak Roberto Rios entzat. Bai, hau mantendu behar dut egin ekipo. Horreiten duten iruko hori Alkorta, Ferreira eta Riosek eta bere aurrean jokatzen duen urrutiak lan asko editzen zaio eta lan ona egite balin badute, ba, eia, ez dago zango partidea zita dukateni, baina horien lana garrantzitzu izango da. Baloia berriore kanpora, Kataluniare jarraituko dute baloiaren jabetzaz, bi eta huts markagailuan. Hortze da Joseba Etxeberria. Zertik ikendu dio baloia Luis Figo. Figo zela dezi, eskin alderan zonek, Ferrer. Ferrerrek ezin izan du erdiratu aurrean topatu duelako Aitor Larrazabal. Berri hori baloia Ferrerren zat, loiugoak falta egin dio. Eta horrela txadirazi du Bejuto Gonzalezek. Konton diak inoain, bai Couto, bai Nadal, gora jongo dia, Luis Enrique osondo jokin da buruz, Rivaldo bera ere bai, ikusten dute Sergi gateratzea bali madua, bueno, ez dalako beraz da erdiratzaile ona, eta no, Figoke alderantziz erdiratzea bali madua, arezko gehiago zertuko da. Hortxe, baloiaren inguruan Luis Figo eta Sergi, baloia jokatu duena Luis Figo izan da, beraz ematen du Portugaldarra katerako duela, ordoa Figo, bera jarri du baloia jokoan, Couto, kanpora. Ateko zake izango da. Rarara izan da, bai Luis Enrique eta bai Couto jundirea baloia mila, eta atletiko jokalariek ez dira azaldu, ez? Hori ba, ezin du izan atezan jarena, hori indartza di joa eta berari dio demorarik ematen baloi hortara ateratzeko, ez? Eta hor markak eta horiek ondo finkatu behar dira. Imanol Etxeberriak jarriko du baloia jokoan, eta bat lasai, luze bidali du, hoi duen bezalaxe, Navalek moztu, zuri gorriek berreskuratu dute, arrozale gazera Roberto Rios, Riosek sakonean Joseba Etxeberriari, honek luze eskuinaldera, antxe da Inigo Larraintzar, baui atzean geratu zaio, baina Nafarra kontrolatu egin du azkenean, Julen Guerrero kertiratu, Navalek urrundu du. Roberto Rios, boteretsu. Josu Rutia. Rutia eta Ferrer. Betetxarrak luze jokatu nahi zuen ezkerraldetik. Ferrerrak moztu, baloia kanpora alboko zakea, zuri gorrientzat. Josu Rutia erori eginda, pase hori ematerakoan, eta Luis Fernandez berak heldu eta zutitu du. Joseba Etxeberria. Bere inguruan Raizigar. Egoi barkoa kardiratu. Fernando Couto mozu. Nadal. Ferrer. Baloia Nadal entzat. Egoazen Nadal jarraitzen du gainditu egin du. Kubo zigandaren zarrera. Amorri kendu egin dio Bitxor Alkizak. Kementxu jarraitzen dute zuri gorriek. Hori da partidua, presio hori egin behar dute. Lehenengo zatian ezin izan dute hori egin eta biharrengoan hobeto ari dira. Eta gainera emaitzak ematen duen indarra ikusita, ba, posible dute hori egitea. Eskuin aldetik sartzen da Ferreira. Baloia kornerrera bidali du. Zertik. Ez aukera bat izango du hor. Atletikek. Bigarren zatiko lehendabiziko kornerra.
Barcelona sarritan etorri da lider moduan Zamamesera, eta hori gertatu den kasuetan, bitan Barcelonak irabazi du, hiru aldiz berdinketa izan da eta bederatzi aldiz galdu. Garrido Guerrerok, baloia arean, Bitorak izakarte, Sergi Gurrundu, Larrazabal! Baloia kanpora bidali du Aitor Larrazabalek, bere ala egingo du Pedro Mari, bere lendabizi baldak eta Luis Van Gaal. Zeleidatzeko prez, Juan Antonio Pizzi, Nadal ikartzen. Arriskatu egin behar du, atzelari balkendu. Pizzi, Zelaira. Eta ea orain, nor kokatzen duen, horratzean, Luis Van Gaal. Aber, nola kokatzen dira, noin, ez? Hemen dator, ba, Luis Van Gaalen revoluzioa hola atortzen da, ez? Aldaketa bat egiten dunean, orduan dana, kuskatu egiten da, nik uste mantendu ingo dula, ez? Atzean bat ipini beharrean ingo duna, lauko lerro batekin jokatu, horrek arrisku gehiago, hartzea hartu beharko du Barzak, baina bueno, erasoan ere, ba, jokari baik gehiago dauka, ez? Eta horra atletikek markaketak ondo finkatu beharko ditu berriro. Figo, figutu, ezkarratik zartzen da Sergi, erdinatu Sergi, Gimano Letxeberria gedarki arrobatu du baloia, oso seguru. Zugo zigandak buruz. Pazientzi gehi auki behar du berak, badaki azkan jokatu behar duela Barzari, azkan jokatu behar duela, baina atzein behar du taldeak, nire usten dut denbora pixka bat hartu behar duela berak baloiek ateratzeko, baina bestela ondo. Sergi, erdinatu Sergi, Roberto Rio segurrundu, Koutok buruz, aurrerantza, beste horren beste Josu Urrutia, Zugo zigandak baloi horren atzetik, abanta Josua Fernando Couto bentzat. Beste Koutori buetatu nahi izan dio benetan arriskutsua, atezain holandarrak egin duena, ez du faltarik ikusten dukutu Gonzaleze. Zamameseko publikoaren presio horrek ez du ezertarako balio izan. Figo, Figoren aurrean Inigo Larraintzar, gainditu egin du Portugaldarrak Nafarra, erdinatu Luis Figo, Aitor Larrazabalek urrundu du, Bitor Alkiza. Berriore baloiaz, Barcelona. Ez dut elkar konpondu hor Amor eta Ferrerrek. Eta gaizki orain, Raiziger, baloia zuzenean kanpora bidali. Bieta utzi talzen, eta era bat urduri gainera, Luis Van Gaalen mutilak, eta baita Luis Van Gaal bera ere. Ah, normala da, ez, urte bigotea. Nik uste hemen oin ingo dula Luis Fernandezek zelai erdian beste jokalari bat atera. Nik uste dut zelai erdia dominatut, zelai erdi horrek ematen izken baloiak, gero aska jokatu goia, ez. Ia, Barça arrisko bat jokatzen ari da, eta Joseba Txerrian zako jo partida formosa ekin dira, ez, bera bide doren zen. Bigarren zatiko amabuz garren minutuan Atletikek bi Barcelonak ut, eta hor aukian ikusi dugu Luis Fernandezekin hitz egiten. Txomina hor, Horke duzu aintzun ere, Txomin Nagorerekin hitz eginez. Luis Fernandez, azken aginduak ematen eta badirudi, bere aragingo duela aldaketa, zuri gorrien entrenatzaileak. Bai, nire ustean dut goiko jokalari bat kenduko dula, nire ustez. Kuku izan leke kenduko duena, zelai herria urrutien ondoan Nagore ipini, eta Guerrero pixka bat aurrera gogota, ez? Guerrero da zaitasunak inda kalidea egin, bai Joseba Etxeberria nena abiadura aprobetsatu. Amor! Amorrek luze, Luis Enriqueren bila, baloia, Imanol Etxeberria bentza. Luze bidali du. Atezainak, Couto eta Joseba Etxeberria, Portugaldarra nagusi jauzi horretan, Amor. Izenean kanpora, eta orain txezela iratuko du, Txomi Nagore, Luis Fernandez. Guerrero, kentzen, no? Naiko asarre, baina, bueno. Julen Guerrero enordez. Bai. Uste nuen aurreko bakenduko zula, eta Julen Guerrero aprobetsatu bere kalidea beha. Baina, bueno, bela nahi izan du zela iartia indar repini. Eta Julen ondikean egual ez dago sasoi betean eta indar gehiago mazera iardia, eta mantendu goian bai kuko eta bai oso batxe bat. Gainera, badakizue Guerrero bi hilabetetan geldi egon dela, eta hau txe da jokatzen duen hirugarren partidua, ez osorik, baina bintzat aritu den hirugarren partidua eta azten aldi ezaio gaizki torriko. Joseba Etxeberriak, azera, Aitor Larrazabalek erdiratu, luze. Albotik aterako da baloi hori. Baloia Kataluniarrentzat.
Zerzik egingo du alboko zakea. Luze, ederki mozu du Inigo Larraín Zerrek. Xomina gore, jaurti! Armaietara. Osarta, eh? Baki jaurtik eta hona gaukala, eta... Osarta saltzen da. Isma Urzaiz ere urbildu da orain, Luis Fernandezen gana. Bere ala aldatuko du. Luis Fernandezek, zizterakoa, bere ala jarriko du jokoan. Benetan Ismael Urzaizen kasua arraroa da, joan den igandea Mallorca errenka erretiratu zen. Eta gaur badirudi erabat sendatuta dagoela, bestela Luis Fernandezek ez luke azken minutu hauetan arriskatu nahi izango, ez da? Urrundu egin du Patxi Ferreirak, Zidandak buruz, baloia Rivaldo hori eman dio. Eta destin alderan Ferrer, Ferreren aurrean Aitor Larrazabal. Zabi Ferrer jarraitzen du, osondo itzidio bidea loiugoak baina, alata guztiz. Kornerra izango da Barcelonaren alde. Barcelonaren lehenengo kornerra. Bizigok aterako du Basterretik. Koutok buruz kanpora Pitzizen. Hoian mine egiten dute, eh? Goiti ikusten baloi guztietan. Ez bali maia, ez bali maia, atezain ateratzen, da min egiten dute. Hor, markak eta zuzenagoak eta gogorragoak batez ere egin beharko ditu batzik egin. Imanol Etxeberriak, jarriko du baloia jokoan. Hortzik duzu, ikusi duzu errepikatuta, gizon horren, Pitziren, errematea, kanpora. Indartzu, Patxi Ferreira, Koutok buruz moztu. Nagorek buruz, Joseba Etxeberriari. Egoi barkoa baloiaz, atzera Josu Rutia, baditu horometroak legetxarrak. Zakonean Joseba Etxeberriari, ezin izan du ertiratu. Egoi barkoak, azkar ibilila, Sergi, kornerra, zuri horrientzat. Eta kornerra atzera aurretik egingo du, edo dina idu aldaketa, Luis Fernandezek. Zigandaren ordez, zela iratuko da. Iruditzen ikusten dugu, ez? Abiadura aprobetsatu, Jose Etxeberria dena, mine egiten dut, hori da. Hori, begieta berri hori gindar dute. Indarrak aldituen momentuan, aldun momentuan egin behar du, indarra baditu, eta nien ezen dut begieta berri hori egin behar duela, ba, olako jokaldiak egiten. Zendaren txalo artean, baloa aldaketetaran. Zuko Ziganda, eta jokalariaren txaloak orain, Tamameseko publikoari. Zelairatzen den gizona, Isma Urzaiz. Hortxe jadan ikarean, Roberto Riosen inguruan. Ikur dezagon, Josu Etxeberria gatera du, Urzaiz. Aitor Larrazabalek ezin izan du ondoren errematerik egin. Barcelonako jokalaria kontrarazora, Peladezek Rivaldori. Ezkerraldetik sartzen da Luis Figo, bera aurrean du Inigo Larraintzar. Portugaldarra jaurti, baloia zuzenean, Imanol Etxeberriaren eskuetara. Aurreko burukada horretan, parkatu joanan, Ismael Urzaizek ez du ondoio baloia, badirudi zudurrarekin edo Espainiekin jo duela, eta ondorengo minutuetan hor ikusi dugu zudurra ikutzen eta badirudi min desente hartu duela. Gero horreko jokaldian, ba, Figoren jaurtik eta ikusi dugu, eta nik uste dira partidua falta dira 95 minutu hauek hola izango dira, ez? Batea eta bestea, arriskoak egongo dira bai ale batzean da bai bestean, nik uste dut gehien asmatzen duna, ba, golak egin ditu. Bai Barzak eta bai Atletik, batez ere Atletik kontrarazan aukerak izango ditu golak egiteko. Bueno, Giovanni zela iratuko du, Luis Van Galek. Amorrek ezker aldera, Raiziger. Guillermo Amor, Osondo, Josu Rutia, Erni Bilida, baloia zakonan, Joseba Etxeberriaren zat, El Goibarkoak edarki namandu baloia aurrera entzat, baloi ezke Urzaiz, berarekin jugatu nahi zuen,
Etxeberriak, baina Fernando Couto gomoztu du. Luis Figo. Amor. Amorrak ez finaldera, Luis Enrique. Kementu sartu da hor. Aitor Larrazabal, baloia kanpora bidali. Azerre Luis Enrique, okerrez banago bere taldeki bere. Zela dezen ordez, Giovanni. Eta horrein bertan, Giovanni, zela dezen ordez. Aldaketa honek jarrizko gehiago dauka, ez? Luis Enrique pixka bat atzeratuko dut, Giovanni finiko da bagorago. Azak idurri baldoen ingura, opitzen inguruan, baina bai, behoien atzean eta zela herri hortatik angora iritsi. Riozek buruz, Rivaldok atzera, Ferrer, Riozek moztu berriz, baloia azkenean Ferrerren zat, erdiratu Xavi Ferrerrek, ozta, urrundu abizan du baloi hori, Roberto Riozek, zuri horrien kontrenazioa orain, Bito Rauskiza, gainditu egin du Zerki, gelditu egin barri zan du, baloia Txomin Nagorren zat, honek eskuinaldera, ahantxe da, Iñigo Larraintzar, baloi ezke, area barnean Etxeberria, eta Urtzaiz, Couto kurrundu, Joseba Etxeberria, bera aurrean, Ferrer, Bito Rauskiza, atzera, Aitor Larrazabal, erdinak eta ez da batero nahi zan, Couto kurrundu, Amor, Giovanni, Josu Urrutia berreskuratu berri ere, bere taldekideak bezala ziezekulako norriak egiten ari da Josu Urrutia hor zelai erdian, Nagore, gainditu egin du Zerti, baloia finaldera, Zerlarraizarra jaurti, kanpora! Baina ondo atletik, baloia ondo erabiliz, Barzak ezin du, baloia nantzetik handabil, horren mine egiten dio, eta gaina hain zeleian dagoen taldeari gehiago, danak erazari begira dira, eta defensako lan egiteko bain horren dago. Eta bai ebezik erre, bai Couto, bai Amorre gorra erazak izango dituzte. Luis Enrique! Zigorekin jokatu du, baloia berriore Luis Enriqueren zat, zinizan du moztu Josu Rutiak, Amor, Karaldera, Sancheda, Raiziger, berriore Sergi, Amor, Amor berak jarraitzen du eskinaldean du Luis Figo, Portugaldarrak jaso, erdiratu Luis Figo, Roberto Rio segurrundu, Amorrek moztu, Alkiza, Aitor Larrazabal, loiukoak luze, Abanta Josor, Fernando Couto lentzat. Amorrek ezker aldera, Raiziger. Rivaldo. Inditu egin du, Nagoren entzarrera, Rivaldo jaurti, kanpora. Azerre, area barnean, zurenak. Bizi, Giovanni. Gaina leku hartuta zauden. Jokalaren bizkarak hartuta, erdiraketaren zai, eta bera, bueno, horre egin duna berak erdiraketa hori prestatu, aberra atesaina ateratzen zen, pizka bat, eta gero jaurtiketa egin, baina oso zaila hori ondo ateratzea. Oain aldatu egin du, ez? Giovanni eta atera denetik egin, pizka bat, talde aldatu egin da. Oain ikusten egin gana da, atzean jokatzen dute Couto eta Raiziger batez ere, eta gehiago Ferrer, Sergi baino, Sergi askatasun gehiago dauka. Amor eta Zelades erdian jokatzen dute, eta gero, Rivaldo ezkerrean, Giovanni erdian azigo eskubian, eta Pizzi goian, ez? Hola, idira jokatzen dut. Guillermo Amor. Ferrer. Ferrerrak ezkerra aldera, antxe da Fernando Couto. Bere tokian, jokalari izuri horriak. Luis Figo. Portugaldarrak, jarraitzen du. Zerrekaren jokaten aizuen, baina berandu izan marribili da hor, Luis Figo, Alkorta, Montean, Nagora, espinaldek izartzen da, Inigo Larraintzar, area inguruan, Josep Etxeberria eta Isma Urzaiz, Nagore, ara, barnean erdiratu, Urzaiz, irugarrena, sartu du Isma Urzaizek, Atletik entzat, Contreras horretan, bigarren zatiko, hogeita zazpigarren minutuan, azer nolako jaia daukagun Zabamezen jaunandreok, iru eta u azkerati Atletikek iru gol sartu zion Barcelonari larogeita sortzin, larogeita bederatik denbora aldian orduan, iru eta bi irabazi zion Atletikek Barcelonari gaur iru eta u
irabazten. Ari zaio talde kataluniarrari Luis Fernandezen taldea. Jokaldi ederra, kontrasora atera, Larraín Zarrozo ondo, eta gero erdirak eta nola ikusten duen begiratu, itxaron aurlari movimentoa, ikusi du. Urzaiz delengo zutonera hasi dela joten, eta eda bota, eta besteak barrura zartu. Egia da, Urzaizek zartu inbertzen du hori barrura, baina golerdia baino gehiago Larraintzaren pasean da, ez? Delengo burua jaso, ikusi, eta gero berari eman pasean. Isma Urzaizen bigarren gola urtengo temoraldian. Ez dago gaizki, hilabete inguruan, zurtik operatuta, egon dela kontutan hartuta. Sekulako jaia, Pedro Mari, Samameseko armaietan. Bai, bai. Gente mordoa saltoka ari da. Atleti oiuka zen. Eta gaurko partiduan ikuste futbolzaleek luzaron gogoratuko dutela. Batzuk Atleti zaleek onerako eta Barcelonakoek txarrerako noski. Eta gustora egongo direnak, ba, Real Madridekoak eta Zeltakoak izango dira. Jau iruneta eta barre. Bai, normala da, ez? Oindala... Amagoste un sasi puntura zeuden, eta gaur hemen galduta puntu batera gelditzen da Real Madrid, eta Celta bera ere bai, eta nik usten dut posik egoteko modukoa dirala. Eta bere ala, irugarren aldeak eta egingo du Luis Fernandez, Javi González ideitu dio. Imanol Etxeberria garamatu du baloi hori, Javi González ekin hitz egiten oraintxe bertan Luis Fernandez, hortxe duzu, zuen panpalietan, markagailuan iru eta hot, gustora, Jupp Heynckes gustora, Javo Irureta, biak ere hemen entrenatzaile izan dagoa. Oso ondo Josep Etxeberria, Couto gurrundu du, Etxeberria jaurti, eta Coutoren erretxas hori zuzenean kanpora kornerra izango da. Hemen atletike pixkat buruak inbatzen animadu sekulako zaparra datorri lehike, Eta txartel horia Fernando Couto bentzaz protesta egiteagatik, azerratu egin da Portugal darra marrazainarekin. Eta Mejuto Gonzalezek ez dio txartel hori abargatu. Hai, normala da, ez. Azarratu, ez da gizenekin azarratu behar zuen. Bere atzean Ferrer zion jokozkan poko jokaldi hori dena puzkatzen, eta zion jokozka porik, ez. Lehen esaten egin zena da hori da, ez. Atletik buru bizkatekin jokatzea lima dut, atea aurrean asmatzea lima dute, ba, bueno, segurako goza. Joseba Etxeberria dintzat, atzeden aldia eta Javi González zelaira. Javi González zelaira, ikus esan zue, entzun, itazue hobezan da, Samameseko publikoaren txaloa sekulako norreak egin du Josep Etxeberriak ez du golik egin, baina gole jokaldi horietan sekulako garrantzi. Bai, bai, eta bera puzkatu du partidua. Bera zaukan gaurko partida erinkako, bere abiadurakin, eta nik usten den bera puzkatu duela partidua. Gauza zonak egin ditu, golak eman ditu, eta ba, nik usten den sekulako partida egin duela. Nahiz eta golik ez hartu, berak puzkatu du eta berak erabaki du partidua. Zeneiratu da Javi González, lau gol, gogoratu, orain arte. Arratxan dagoela ematen du. Eta gogoratu, zorrotzakoa dela, ba, pikitia, talde zuri gorrian. Berak atera du kornerra, baloiaren bila itorra Arrazabal. Ezin izan du hor, errematerik egin Patxi Ferreirak. Bigarren zatiko, hogeita hamaikagarren minutuan, markagailuan, Atletikek hiru, Barcelonako. Ferrer. Reisiger. Luze Reisigerrek. Moztu egin du buruz, Patxi Ferreirak, Josu Urrutia, Javi González. Ezkerraldean du, Aitor Larrazabal, Javi González jarraitzen du. Oraintxe jasotzen du baloia, loiukoak erdiratu. Izma Urzaizen bila. Moztu Koutok, baloia berriore zuri horri entzat, Larraintzar, Urzaiz, Koutok aurre hartu dio. Amor. Luis Figo. Geren guruan txomina gore, Portugaldarrak ederki gainditu du Nafarra. Eta jendea dirudien ez Pedro Mari eta hiru eta utzeko honekin konformatzen eta beste bat eskatzen du. Bai, beste bat eskatzen ari dira atletizaleak. Orain Javi Gonzalezek pasea emana izan dio Ismael Urzaizi, baina hau ez egoen Javi Gonzalezi begira eta horregatik baloiak bere orpoan jo du.
Baina lehen jendea beste bat eskatzen dunean, ez ikusi egiten da beste bat sartzeko posibilia badagoela, eh? Bai, Barcelona era bat jota dago, eh? Bai, jota, eta gainera zelai herria pasatzen danean baloia kontrolatuta, eta arestua sortzeko posibilia, ea? Hor, gertatzen dena baino bat pixka bat, Jose Atxegarria falta, abio durari falta gute, baina Javi González eke minazko egin lehike, eh? Ezak ez zer nola kondoria, katerako deitxuan Luis Van Galek gaurko partidu honetatik. Baina egoera latza benetan, entera zailo Holandarra, gaur egun, bizitzen ari dena. Bai, bai, ez da, azmatzen. Nik ustean detalde honek asko zoetan jokatu behar duela. Hemen gertatzen dena da, entrenatzaileak nahi duen gauza bat, eta jokalariak ezin dutela azmatu, eta abar, ba, partidua pasatzen nahi diala, eta zuen abantaio osoa galdu, oso ez, baino gehien egia dena galdu dutela, eta gainera, taldea oso gezik ustean dela, ez? Nik ustean dute gaurko maitzaren gauzari txarrena, gorko partidokaren txarrena ez dala maitza bakari, bezik eta itxura dala, eh? Aspaldiko honetan, itxura berdina saltzen nahi dira. Bede sistema horrekin jokatu nahi du, Luis Van Galet, eta behar bada ausnarketaren bat ere egin beharko luke, entrenatzaile holandarrak. Esperimentuekin jarraitzen du, baina... Kontu, zaukera, Aitor Larrazabalentza, loiukoa jaurti, titan pentsatu gabe, baloi eskezuen Txominagor eskuinaldean. Baina jokaldia maitea erabaki du Larrazabalek, gogor jaurti arrasean. Atesaina desesperatuta dago, eh? Etorri zizkien baloi guztiak, okanpora fondira obarrura, eta ez daukera digik izan gelditzeko ere, eh? Baloia pasatzen utzi du Patxi Ferreirak, aileatu egin da baloi horretara Juan Antonio Pizzi, baina ez du jarraitzerik izan. Konfiantza gehiagik izan du hor Patxi Ferreirak. Ezkerra, Bartzelonakoak ez da biltzen gaur gauza hundiak egiteko. Aspaldi honetan ez da biltzen, ez gaur bakarrik aspaldi honetan. Baina aldatak guztiz ere gaur, zelengo zatean eko ondo hasi dute, eta lan ona egin dute. Jokoa baino gehiago lan ona, ez esako lan ona egin dute. Baina gola hartu dunetik anaurrea, sekulako desoreka sortu da, biharren zatea behai egutu dute aukerariko nena Rivaldo egutu aukera hori. Ez dute azmatu, eta gero atletikek minu egin dira. Eta gira da, atletikek partidu hona egin duela, hori egiten ari dela. Izen bat ere txerra, Javi Gonzalezen asmo hori, baina Barça goe berreskuratu dute. Javi Gonzalez, baloia atzera, arriskutua benetan. Mano Letxeberriak aurrera nio, Koutok buruz moztu, Josu Rutia. Uzai, baloia atzera, Larraintzar. Nio Larraintzarrek luze jokatu nahi zuen ezkerralderan. Javi González, Nagore, Javi González, bere inguruan, Raiziger, Javi González jarraitzen du, Ferrerren gako du baloiak, Larraintzabalek, Larraintzabalek, jaurti eta kanpora. Bezaldean baloi ezke izma urzai zuen, eh? Bakar bakarrik izeko, baina bueno, bera jaustitza gainera maiton dekin ikusten dut, alegin du behar dela bakoitzako la egiten, ez? Eta jendeari, ba, bueno, pixka bat espektakulo pixka bat ematen. Zirik, Rivaldoren orde. Ez aldaketa bat, Barcelonan. Baina, bueno, ez dakit, alperrikeko izan leke aldaketa, ez? Ba, nik uste dut atzen aldi bat emateko Rivaldori. Egun gutxi barru, ba, lau partido jokatu ditu, eta nekean, normalean, nekean nabaritu behar du, ez? Atzen, eman ja erabakita bat partidua, eta atzen hartu. Aloia, ezkerralderantz, Luis Figo. Mor, Ferrerrek jasoko du, Itxor Alkizaren gara jodu baloiak, honek buruz, edarki da mandu baloiak bitxarrez izak. Eta Aitor Larrazabalek, aurrera nio, baina zuzenean kanpora. Oita mazik garren minutuan bigarren zazionetan, Markela joan Atletikek iru, Barcelonako Nio Larraintzarrek jaso du baloia. Javi González honek atzeran, baina ez da oso zine bine hor zorrozagoa, pitzi di utzi dio, honek jaurti kanpora. Era bat porrot eginda dago talde kataluniarra, eta bakoitza beraldetik dabil. Nik uste bakoitzak ARB burua zabatzen duen edo zerbait egiten duen, ogole mate egiten duen, zergatik momentu enten
taldea poskatuta dago, bai atzean da bai aurrean, eta bakoitza bere lana egitera dihoa, eta aztekoak alegin du, gol gehiago sartzen da aurreko hau, alegin du aber bakoitzako la egiten duen, eta bizka bat bere burua salbatu, eta hori jentzatzea lehen adulte, ondik eta aukera. Zerriek ezkin aldera, zerrerrek jaso. Ziri. Ezin izan du gainditu Aitor Larrazabal. Zendo loikoa. Raiziger. Aurea aurrera. Roberto Rios ez buruz moztu. Larraintzar. Luz Espina deti Javi González ez jasoko du baloi hori. Baloia gainera ez du alboko marra gainditu. Javi González ez jarraitzen du. Bere inguruan zerti erdiratu Javi González ez. Baina ordurako. Anaiko atzu eraturin zebilen orain dik izan zait. Bai, ez zuen pentsatzen erdirakotu zuenik edo indarra falta zaio momentu horretan, ez eta nik usten dut, hori dena maitak egiten. Iruta utzekoak egin bizat, jendea relajatu egiten du, zelai erditik aurrera batu zaite, zelai erdikoak eta atzeko azola nuna egiten ari dira, eta hor mantentzen du bere taldea goian, eta goikoa goena goza politak egiten alegin du behar dute, maitz honek hori eskartzen durako, ba, jendearen aurrean, ezka bat, ba, saldu behar dute, ba, gauza honak eta jendea postu eta leitu. Ferrer. Horrega nio. Rafael Kortak moztu du buru duzo zondo. Urzaiz. Zuterakoa jarraizen du, baloia zinan dela. Txaloa, zizmo Urzaiz entzat. Nagorek atzera. Inigo Larraintzar. Ferreira. Luze, ezkerra aldera. Aitor Larrazabal ingiratu zaio baloi hori hor bertan. Barruraino sartuko da. Loikoa erdiratu. Jefe! Arrabatu du Isma Urzaizen aurrean. Bueno, gutxien izate zainak baloi da gelditu du, baina berez ere baloi arriskutsua, eh? Lehenengo zutonera baloi hona sartu du Larrazabalek. Eta berri ere golitu golkera. Bati Ferreirak moztu du. Ferreirak berak jarraitzen du. Baloi ezker alderan. Larrazabal. Javi González. Osondo Zorrozakoa. Zertik falta egin dio. Eta horrela zi abira zidun Mejuto González. Zena, ateratzen ezik atretik, Zer moral da zinda remateun emaitzak eta gauza kontu egindakoan ba gusto ematen du, ikustea eta dena. Nekatu ere gutxia behingo dira gaur jokalariak. Bai, normala da, Barça sekulako porrota, sekulako nekea, bai nekez fizikoa eta bai psikikoa zergatekan mine egingo dio, ez lehenkoko maitza bakarri, bezik eta honek ere bai, eta itxura kaskar honek, Sekula, ezin, bueno, partioa neon dira, bosta mar minutu ematezen partioa kontrolatuta zuela, baina arrisko hundiri sortu gabe, eta gero biharren gozatia gehiena, atetik eren bente. Egia esan, Barcelonak, orain arteko minutu guztietan, eta bukatzeko oso gutxi falta da. Gol aukera bakar bat izan du. Rivaldoren buruka da. Bueno, eta txarrena Roberto Riozi epaia gatera dion. Txartel horria, bosgarrena baita. Eta datorren igandean, sartitera honez du jogatzenik izango. Gutxienez, ea Carlos García ordurako zendatuta dagoen. Bai, edo orduan taldea eta buskatuko. Eta berdin jokatzeko aukera izango du. Baina, bueno, normala zen, falta indiarra zaukan, arrisko hundirik hartu gabe, ostika hundirik eman gabe, baina bai falta, eta txartela ikusi behar izan du. Eta, gauzari txarna ere, eta igual prestatuta ere bai, zergatik, gero, Samamesea datorren taldea Real Madrida, eta, bueno, igual garrantzitzu gau Real Madrid aurka egotea Roberto Rios Santanderren egotea baino, eta, bueno, hori etanak aztertu behar zaten dira. Dena den, partidu guztietan, hiru puntu diokoan, Bai, hiru puntu dira jokoan, baina, bueno, askotan zailagoak izenez, ba, Real Madridko partidak izaten dira, ez? Eta nik ostuen dut horregatik handen izan ikera. Ez dut esaten nahi tegin du nik, Baina, bueno, hori de hor airean gelditzen dut. Ez, nahi taiteko asko txetxagon du, eh? Bai, horregatik, ba, bueno. Jokoa jarraizen utzi du hor, Mejuto Gonzálezek, ondoren. Pitatu du falta, lehendabizikoan Otaliaren legea aplikatu du. Rafael Kortaperak,
Zarko du baloia jokoan. Sendo ibili dira gaur. Atzean jokalari zuri gorriak. Bai, partido ona. Taldeak oso partido ona egin du, eh? Eta bizka partido puskatu duena Josu Etxeberri izan da. Baina mantendu duena taldea atzeko jokalariak izan dira, eh? Da gero horrezela erdian jokatu dutenak, eh? Bai, bitorak izak eta urrutiak sekulako partido egin dute. Inigo Larraizar. Baloi horrek ez du alboko marra gainditu. Nahore. Nahore Javi González, sí. Honek atzera, bazuen aurra aukerarik Josu Urrutiarekin jugatzeko, baina atzera antzidari du baloia, Zirik. Baloi ezke Luis Figo. Bostu eta desbideratu egindu baloia Paki Ferreirak. Baloia kornerrera, 10 minutu besterik ez, norriak amaitzeko. Atletikek iru Barcelonako. Orain helburua argi dago, korik ez jasotzea. Partidua irabazita baitago. Bitan pentsatu gabe urrundu du hor, Nahore. Raiziger. Baloia aurrera nioareara. Jovanik buruz ikutu. Zeraidatu, denetik ez dugu iaia jokoan ikusi Jovanik. Gutxi sartu jokoan, baloa aukerarik ez, baloion bat jokatzeko. Eta beti baloiaren azitika, no? Momento txarrenean ez hartu da bera, taldea galtzen izala, bito galtzen izala, eta nire zuen bete horrek ba, markatu egiten dula bat, eh? Baina bat guztiz ere nire zuen bete Barzak zerbait gehiago erakutzi behartzea. Jokoz gehizki bali madago, gutxienez, gogoz, indarrez, eta beste neurri bat erakutzi behar zuen, baina garbi dago jokalari egokin indar hori eta gogo hori dutela aterako, eh? Kalidadea bai, baina Atletik egiten dion gogoa eta indar hori, ez. Ez, baloiaz. Luze holandarrak. Roberto Rios. Bultza egindu Portugaletekoa Jovanik. Eta falta dira zidun bejuto Gonzalezen. Epaileak ere, ez du arazo gehiagirik izan, horri hauka honetan. Ez, ez. Ondo egon da, zarantza bat behar bada lehen zatiko jokaldi hori. Penaltia zen ala ez, Joseba Etxeberriari Fernando Couto behin diona. Niko zan da, ez da zarantzari gainera jendea zela gogoratuko. Iru eta guztieko horrekin guztiago. Jokaldi horrekin, eh. Eta Barsak, ba, ondik ez du bukatu aztea, baina Madrid irabazita gero jokatu ditun guztiak galdu egin ditu. Eta ikusiko dugu, abertzak entzatzen denean erigandean. Luzi aldi laza benetan. Talde Kataluniarra bizitzen ari dena, ez du horrelakorik onartu nahi, Luis Van Galet. Baina argi dago, zerbait gertatzen ari dela Barcelonan. Edo batik kanpo geratu, ez eta oraindik ligaxko hori amaitu ezen. Edo gainera ikusten dena da, jokalea triste ikusten dira, ez? Ez daukate indarrik, maita, ba...